Kaixo, gaur fosilen bila antzerki egingo dugu. Ni June naiz eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, ni naiz Anglada, antzerki honetan ama izango naiz. Kaixo, ni naiz Iraxo eta antzerki honetan aita izango naiz. Kaixo, ni Aitana naiz eta antzerki honetan alaba izango naiz. Kaixo, ni Ander naiz eta antzerki honetan sema izango naiz. Kaixo, ni Amaitz naiz eta antzerki honetan espinosaurua izango naiz. Kaixo, ni Diogo naiz eta antzerki honetan triceratops izango naiz. Kaixo, ni Kane naiz eta antzerki honetan diplodocus izango naiz. Kaixo, ni Campbell naiz eta antzerki honetan velociraptora izango naiz. Kaixo, ni Claudia naiz eta antzerki honetan velociraptor izango naiz. Kaixo, ni Lucas naiz eta antzerki honetan Akinosaurus izango naiz. Ni Adei naiz eta antzerki honetan ankilosauria izango naiz. Bazen behin, familia bat mendira joan zela. Guazen mendira. Bitasean abestu abesti. A, B, D, D, F, G, H, I, J, K, L. Bueno, iritsi gara. Bueno, denak jaitsiko dizuet. Familia fosilak bilatzera joan zen mendira. Zer alaba, guazen fosilak bilatzera. Nik aurkituko dut lehenago fosila bat. Ez, ni! Aitatxo. Aitatxok fosil bat aurkitu zuen. Ene fosil bat! Etorri amatxo, etorri! Hala! Ze fosila! Dinosaurioren norainatzak. Badakit, guazen kobazulo horretara. Bai, fosil gehiago emango direla. Ni espinosaurua naiz eta sorbaldan espinak daukat. Ni triceratops naiz eta adarrak daukat. Ni velociraptor naiz eta korrika pilo bat egiten de. Ni velociraptor naiz eta korrika pilo egiten de. Ni diplodocusa naiz eta lepo luza daukat. Ni ankilosaurio naiz eta pelota bat izatzen dakat. Ni ankilosaurio naiz eta pelota bat daukat izatzen. Guazen zartzerako bazulora. Ai, zeiluna dagoen. Etxun, norbait gozatzen. Entzun, aterako garako bazulotik. Familia korrika joan zen kotxera. Eta ez ziren berriro kobazulo horretara joan.